Bueno, oriontzat beti da ore bat estropadak herrian bizitzia, ez? Bereziki Arrauna biziun herria dalako, eta azkenean herria festa batian bihurtzen dalako. Guretzako ore bada asteburuan, bai neskak, bai mutilak eta igandean arrezekoak estropadetan ikustea gure herrian. Badakigu saia dela, ez? Azkenean hainbeste denboraren ostian Covidaren muga hauekin jendeak bere biziko gogoa dauka herrietara mugituta estropadak aurrez aurre bizitzeko, baina egia da oraindikan ere ez gaudela egoera ehuneko segurtasunean, beraz deialdia egin nahiko nieke ahal den neurrian etxetatik ikusteko estropadak eta herrira etortzen direnei babes neurriak betez, dagokion distantziak errespetatuz eta tokian tokiko arauak betez jarraitu ditzatela estropadak. Beste urte berezi bat, lehen urtean izan zen bezala, egoerak ala agintzen duelako, guk gure antolakuntza beste aldean ingo dugu eta beste aldetik itxita ongo da, zalegorik ez egoteko eta arraunlariak aldik eta ondo zainduta egoteko, eta hemendik herritik beti ongo da ikusteko aukera, beste herritan da ikusten nahi da aficionatua, nahiz da ez asko izan, bertara gerturatzen nahi dela. Eta alde hortatik hola inberra dago, egoerak hola eskatzen duelako. Eta gero Arraunian dagokienez uretan ikusten egia nesketan eta bai mutiletan goi mailako pike bat dagoela ja, eta nik uste Arraunan osasunantzako hori dela honena. Eta bide hortan jungo gea, Arrauna goraka dator, audientziak ikusten egia telebistan bai gora dagoetuzela, hori denontzako dauna, hasi hola segitu daila eta deno gustora. Guretzako oso pozik egoten gea beti beraien atzetik gaudela jakinda, Orioko kanpina, Orioko udala eta Arraun elkarteakin. Talde lana da beraiekin elkar banantzen dugun balorerik garrantzitsuena, herri txiki bezala eta elkarrekin aurrera gauzak ateratzen ditugula.